Bizkargin Santikurutzak, tradizioa eta memoria. Bizkargi mendiko tontorra da, Amorebieta Etxano, Muxika, Morga eta Larrabetzuko udalerrien bateragunea. Hortxe dago Santikurutz ermitea, gaur egun Larrako San Joan bateatzailearen parrokiari jagokona. Lehenago ostera, Etxano herri zanean, Etxanoko Andramari parrokiari erantzita egoan. Aspaldiko baseleizea dugu, izan be, 14. mendeko Larrabetzuko uribilduaren sorrerako gutunean emoten da beronen barri, 1376. Maiatzeko Santikurutz, hilaren 3an ospatzen da. Sasoi baten, egun handia izaten zan, artzain eta baserritarren egutegian. Jai erligiosoa baino gehiago zan. Erritu, otoitz, otordu eta antzekoetarako unea eta gunea. Jenterik gehiena baserriak emoten ebanetik bizizanean, egun horretan bedeinkatutako ereinotza edo elorria ipinten eben txaboletan, ganadua gaixoetatik babesteko. Orduantxe egiten ziran ekats eta izurriteen aurkako errituak be. Bizkargira egiten ziran sikatearen kontrako errogatibak be, entzutean dikoak ziran. Ingurumarietako ermitetatik hasita askok eta askok parte hartzen ebelako. Ostean, ermita ondoan egiten zan erromeria be, etzan astoaren goizeko arrantzea. 1927an, gerra zibilean egon ziran burrukaldi gogorren ondorioz, guztiz zuntxituta geratu zan ermitea. Baina 43ko maiatzaren 16an inaugurau zan barria. Gerran gertatutakoek, baseleizearen historia ez eze, inguruarena eta bizkargirena berarena ben betiko aldatu ebesan. Frankisten asmoa zan, bueno, 10-15 egunetan Bizkaia osu hartzia. Baina izen eben izen zan, erantzun, ba gogor bat, erantzun, irmo bat, hori ba, erabosteko, edo behintzat, alik eta gehien atzeratzeko. Gernika bombardeo benian, apelaren 26an, urrengo fazia zan, bueno, ba, frankisten asmoa zan, Bilbon sartzia. Bueno, Bilbon babesteko Euskal Gobernuak eratu eban, zertzegona burdin ez izan. Da bizen bitxertzian, hau da, Gernika eta Bilboren bitxertzian da osan, mendizak, badira horrek, ba, Bizkargi, Jata, Soliube, batez be horrek. Honen mendizion importantzia da, uxe, ba, bizen bitxertzian da osela, baina ez bakarrik hori. Da, mendi honetatik Bilboia tirora dao. Eta Bilbo babesteko burdinezi hori erara dauke frankistak. Garantzia gaundizena batez bezeukan Soliubek. Ze, Soliube babeste bana esan, Bermiotik Mungira bitxartzeko bidia, eta horren kontra hasi zian frankistak erasotzen. Lortu ezin da, ze hor borroka luziak izen zian, eta Soliube gana batian batzuk eta bestian bestiak dominiote ben, horren frankistak egin bena esan, hegoaldetik inguratu, eta hor sartuko da Bizkargi. Da hor Bizkargin beste inbeste gertuko da. Bizkargin maiatzaren 8, 9, 10 egunotan izen zian borrokak, batian batzun menpe eta bestian bestien menpe, ibiliko da, baina azkenian, ba, frankista lortuko dabe, ba, tontor horrek kontrolatzia, eta hortik ja Bilbo erara. Horrek, eta azkenik, Lemoatz berenganatu ebenian, ja Bilbora sartzia zan, bueno, ba, ez etzi, hautsi, eta ja Bilbo sartzia. Gudarizak eta milizianu bazek izen, galduko ben. Ondo edo txarto asko edo gitxi, danak zek izen, bueno, handez egola zereginik. Edo zeregina zala eustia, eta ezingo zala ba, gerra irabazi. Naiz eta batailak irabazi ez, naiz eta gerra bera, da, elkarren kontrako borroka hori irabazi ez, gerra bakarrik ez dira tiruak, edo gerra bakarrik ez dira bombardeoak, gerra gehiago eba da. Horre eguan beste gerra esan, hau da, ideen gerra eta da zergatik gerra. Da horretan
alegin juzian, eta nik uste horretan irabazi bela, edo lortu bela garaipena. Hau da, batzuk eukien indarra, da bestiak zeukien nahi bozu adoria. Eta kasu honetan, irabazi bena izan zen, nik uste gerria baino gehiago gerra hostia, eta gaur egunekoa. Erromeriarako leku parebakoa. Maiatzeko egun horretan, gorrienak eta bi ikusi arren, pasauziranak pasautabe, gerra osteko hamarkadetan Santikurutzak ospatzen jarraitu eben. Bertako meseak eta erromeriak ospe handia hartu eben. Izan be, sasoiaretan, herrietako eta baso ermitetako erromeriak garrantzi handikoak izan ziran. Astegun buruzuriko lan eta ardura astunetatik igez egiteko modua zan gehienentzat, egunerokotasunetik aldentzekoa. Eta kasu batzuetan, urte guztian ikusi bako alboherrietako lagunaka salkartzeko tartea. Egun eixentetako ze izen erabiltzen dozue? Santikurtz, Bizkerrikoa. Bizkerriko egun desatitzegu berez, Santakurtzek dire. Eta beti Santakurtzek, Bizkerriko Santakurtzek. Izetez, maietzan iruen dire. Egize da gure amumak eta esate bela maietzeko Santakurtza. Baina gure belaunaldi zen edo beti esan da Bizkerriko egune. Santakurtze eta hori dana, ba, gero inguz lotura guztizek eta konturetu gara, ba, maietzak iru dala maietzeko Santakurtze eta horre gauzo guztizek. Baina guretzako beti izen da Bizkerriko egune. Eta ez oin esaten da moden Bizkargi eguna. Guretzako beti izen da Bizkargiko egune. Artu agera jo zazu egiten zen, hori egune espeziala da, esan dut zegoen egin dut. Zer, beste egun motin ere, bi bezperan da, bizamo nien da. Eta guzti joateko ermitia ez guzien, esan dut zegoen hori egune berez izetat gotu ernetan da. Bueno, guzik jari guzitu. Zake eraikeko behar? Eraikeko. Egun hori hori e? Ezako nien. Ezako nien. Da, haitik tempo, ekara jo. Gero gero jongo gara bizkerri eta lehenlego hartu eren bidua. Zolo bat egon zen preparaute, iminte, presti iminte, ba, ja, gertute dana, eraiteko gobiun guxin da azizek azurtegitak nuen. Gu azizek betetan nuen, daite zuluak egiten da ama, niko azizek eta amata ditetatapetan. Azizire muiak horrek, kanpak, bai amaitutu nago. Kalapak amaitu, zera joan darpie garbitu, hor guaz, urtetan lekitze barrire, kalapaka. Nondi joaten zinien Bizkergire? Ba, etxan utik, eutza ganera. Hor basori paso, epaltzen albotik, eta eutza gandik gero zabalera, zabaletik gora, Bizkergire. Bueno, ba, zorruntzak eta egitortu zina zabalen, nuer bat ere zego zeden, larra betzutik, holan, izomuz, morgatik honan zaulan. Miakorretik hasi urten, eta gero eurako lurrezko bide bat egon zen Urukutzetik gora, eta ustete zen morgakoene, edo morrokoene zen beba izatetze, Andramarire, da, Andramaritik gora goiko ganera arte edo Aretxabela ganera arte. Aretxabela ganetik gora. Guk gehien goa larrabetzutik oinez, bertotik azte. Hemendik Elizalde, Barrenetze eta ba, Bizkergi. Kotxiak eta zizirenean goiko ganera igote horien kotxez, da, handik igote horien oinez. Gu beti joan gara Gorozikera arte kotxez edo baten batekero handa, eta horti gora igon gu beti. Gorosiketik igoten azte zara Kampo Santutik eta Atxelireko eta oin Kortafuego zainera oin kurtzi iztezu alde batera eta bide erreza da, dana zuzen goran. Arburu azpire heltze zara eta horrolako esplana bat txikitzu betekien da, da hor zorrontzako bidi egaz batzen da, eta horti gora ba, Bizkergiraino. Baten gitzu zen Bizkerriko egunean, bertan, Santakurtze egunean, ba, abadia eta, ba, bueno, bera joate zen eurretik, onagilloak, erbate zeuen kurutzi eurretik, eta, bueno, ba, eskolako danuk ez, baina, ba, talde bat, baten gitzu zen, ba, bere atzetik. Da gero bidean, ba, pasauala, ba, auzoetan da, gehituz joaten zen, ba, erromesaldi modu baten, erromeria bat lez, pozik, umea bat ez behar, pozik, umea pozik. Kurtzera lehenengo letaniera inkorporatzen zienak, zien Gorozikekoak.
Eta gero goiko zela izen, hankurtze bat hau, inbegan dago. Eta jutetik ginen, etxanokoak, grosikekoak eta musike alderriko guztizek. Han jente trope, tropie gote esan, han jentie, ja, eske musike bere izik ez behan dize da, eta jenteak izak gote esan. Eta Bizkargira, ailego baino, bosten bat metro lehenau, azten zen, geratu, orduan, ba, dan azten zen letania. Bosten bat metro, kilometro bat baino gitxia bizango zen. Da zer izate zen, baulako, errezu batzuk, letaniek esaten dana, ba, errezu, errepikatuko da, santuak, santos, mar, mateus, ora, pronobi, santus, da gero eskaerak, latinez. Latinez egiten zen, da ba, ora pronobis, eta liberanos domine, eta defamet belo, hau da, gozetik eta gerretik, liberanos domine, hola, goze batzuk, egiten ziren, kilometro erdi bat lehenagotik, da orduan danak xilik, orduen, une horretan, batzen ziren, beste herritatik etozan letaniek han une batean. Etxanoko partea eta etxanoko buru zen, zanez etxanoko abadeak gidatzen eban letania hori eta beste inguruen datzean. Handi, ja, letani zen joate zen ermite barru arte. Da, amaitze zen ermite barruan. Eta beste aldetik etozen apea olako zeho zer egin goben. Ze orduan ritua, ba, eko unifikatuak eta batuak izaten zira. Zein egin nintzen monagilua, etxaneko parrokean, eta joan birra egiten nuen. Bat egin zen ara, ba, abadi egaz eta atzetik, ba, erbera izegiten gero, mesa denporan, ba, ekeko gero lanak. Eta zen bat mesa egote zin egun horretan, Bizkargin? Ba, egote zin. Herri bakotxa berana? Berana. Bai. Osa, letaini bakotxa berana? Letaini bakotxa berana. Gute zeben, orduek, bat egurte beste izatu iteko. Nik entzun direko, eta harin hau beste mesa labur bat ohostian bebai, beha mesa nagusie, zan Etxanoko parrokiako zera, jardura. Hamezi urten, urteetan gendun kanpora danoko, abadiegaz. Da abadiek izan zen orain, inbigu odaie berinketu. Hanek intzuzen, errezu batzu abadiek. Zeruet, berinketu, urberin getuaz. Danok errezeu, beraren gizaren txunari kontestu. Atu, txoletien ureta, txoletaz, itxezuen kanpote guetatxu eta todo bendezido. Gero, Zornotzatik nahiz eta Zornotzako partea izanez, bat txanok ezekuen leheze, holako ordena abazile bai, da Zornotzatik bai, da Guardia Zilbibi bai, hori izate zinen ritualak. Eta gero, Baskari ebe, ba, bai abade, bai agintariak, bai Guardia Zibilakan, holakon bai berezi baten, izatezan Baskaria. Baina, bitartean bestea, ba, erromerien, da ba, bakutsa gero atenoan bere maleti, da banan duan, da ba. Familia handi ebatzen ziren han, mantel baten inguruen, lurrean, ez darrize. Bezkari izite zen, batez be, makailua. Makailua bera duten bota, etzetik egon da, klaro, bostek egin zu, eta berrakan eta unha batzuk dut ezin. Ba, zer, limuna dita. Da, amak egin ditu zuen, Solomoa gordeta, hori zuten emin ditzarrina. Baka eta gozen hor duen? Ba, ez gireak usinak hau. Homeri, lurrezko lapiko baten, da txorizu hartu bai. Koipi urtu txarrina, gane minde. Da, zin Solomoa, bine minde, gero arrutzia zein damak. Da, gernik ene, urtin zapata pare bat edo erosten basan, baten batek, edo albokoa batek esbi edo, zu biztu zuko kaja bat bate, zapata ekarrotuz da unien zartzatak gorde, behi erotuko hau zetu erdue. Da, hanbarrun, gane zerit, asa horri zen da batute. Ez papelik ez, albalik ez zola gori pentzeuz, eh? Ui, ero hauanek enik neko duan, ha? Hoi hor duen, ba, amak ipinik ebokan dutxu bete txokolatea eta okitze. Da, gero, ba, txarri ze egitxe zan ere bat, bat erobi urtien, da, perne joten bazan beste ebokan dutxu bete, eta goxien jan bat, eta beste egero, eta kitxu. Txeko duzuek, apur bate normalean baino,
ohatxoak, ze beste aurrera joan behar zen duen, da, emantela zabaltzen ziren, urkiola lez, da, ba, ikusi dezen, bakotxak zer eraten egon. Da, ba, ganetik pasteltxua be bai, da, aurretik, ba, orduan, ba, lebatza, otzean erabateko ona zen, da, lebatza probet, lebatza karu zen orduan, Lebatza, arrainen bat, baina, ba, arraine apurbet, hori, lebatza, ba, ze, danen aurrean agertu behar zen duen, edo etxeko txolik-xolik edo pernilik edo lako guztu bagoa zen, zartzenik edo ostute jateko modukoak. Bakutsak txetik ordu baserri dan, egozan ba generoak, ogie eta ardaua edatekoa zeo zer, da... Da, gero, ba, gazteietan membri jutur ziren, ba, zantzien etzeko zaharra, badauz. Ezen esiten tertzi zona, honin jo maitzien. Da, etzekoak ba, kamaran, tximurru batzuk gote zen, da, ba, pesarlo bat dago edo, zagar batzuk. Ofrendoko plantan, gote zen arbolan, dibeta gaiz bat, dan egite egitzen lotu. Da, probaten, egon. Eta han emoten duzkoen txarteltxuet. Letainen joan denak, arda bartzeko, bizkerget. Hara, ez txarteltxuegaz, zagi beteroten zegoen aientamentu. Norregoan? Ez, toketan zekonak urti ematen. Zake, txandaka? Txandaka. Txandi ez dure nuna nantxe. Zalarra betzu, musike, txano eta... Bai, da guretzat, ba, zein jo beteterotik lagu esitzen zen, eroan biarantzen, eroan ontzizero biarantzeko. Da, ba, arantzire, emon etxe hori txartela eta arantzire gotaten zuen. Baina, ba, ontzire, gumi eperoan dizela, ze geroan negarri gara da noketan da. Ontzire geroan dizela. Dezal ez egoten aportuten zen gauzi, baina kristalezkoa edo biar. Eta gero botiletan ero txoletetara hamen reparti dute, bezkalduteko ero jateko. Hama egitu zanien, agur, txominiko esatakon zen txomin, begiriztain, bizitzen etxanoko plazuelan. Deku izoen aztotxu bet, zure aztotxu bet, da aztoa hau zarak ipini, da aztoa bete, ba garrafoiek, eta ure saltzeko, ze urik ezekoan izkergin, da ure ero baten zuen saltzen, da basue garbitu munduko bat ero. Kobre bat txakorran di bete, no, ba, iru txiki iru zea, eta basue aduriran da bestien. Baina ur barik jaten zen. Taberna batzu eukien ara igoteko baimena, bat eutzeaneko biek, hango azirelako, ez dakit besterik inorre goten zen, ez dakit horti zorontzatik aldan aldi horti beti inorretortzen, baina mugatu zen, orduan. Batak ipintegoen alde batean bere txosna modukoa, da bere zaragiek eta eraten zeuna, ba, edarie, da bestea ba besteleko batzen. Da ba, hori be, ba, izate zen, ba, beste epopaia ba, zehare galtzen inbia ziren gora, eta orduan ez egon kamiorik ez egon startak, da ba, burdietan altzen dan ziren, da ba. Akordu edo, gehiagokot, igual, barkilleruena. Zen, barkilluak igual izte ziren, ba, bitxia ujaten zirenak edo ikusi, eta ibilti ziren saltzen hori barki izan, eta benga, barkillua jaten. Horrek erremari guztietan egoten ziren. Barkilleruek euren bonbonea lepoan hartute, herri guztietan, jaietan egoten ziren, da bizkargire bai, haietan ziren. Nik barkilleru eta roskilleru ebe egote zan. Roskilleru ebe urte guztietan izoteguen. Da hortik, ba, Armandorgilek eta Putzurruzkilek esatzen etxin, da joan. Nik hori Putzurruzkilek gero, ia zinei, joan hori, berba hori Putzurruzkilek, joan, berbie polike behitian ziren, da zer, da azken esan Putz Erroskilek, Putzesko Erroskilek. Da horrek saltzen ziren erromeri guztietan, ikituate etxenoak joaten ziren, behintzer karro bat gitxienez, karro baten hainbeste edo bi, eta euren animaliek eta aileetan ziren ara, eta ere be, euren gauzek saldu egiten elizan. Ba, holako, merkantzi txikiek, ba, ez da, jeraztunek, besokuak, bestelakoak, jatekoak, bai, euren gauzek saltzen, urtero, iote ben. Bueno, ote zan goiko zeleie en pleno. Han esan sartzen txakurripe, jentiaz, boi. Da, ni pentsatote hor duen, ba, afangi jau
erremedio joateko eta jantzan eikeko eta danerako. Ze, aztien, ero amabostien, ero urtien aize bakarrik dut zen. Erremedio zela, gero baino ba, zer gehiago, musik gehiago. Tamolein herritek erbat zuen, etxan nuko herritek, erbat zuen tamolein ebe. Da bat soinula ze, da ba gero jasi zen, hane larra betu partetik bat eta gero betu arte, urosik partetik eta, ba, ja gero fifo nao. Bo, oingo moduko elegantzi badik. Romeri simplea, baina Romeri izan teue. Han edo nor joan da joten ezin zen hasi. Euki behar egun, bere baimena, bere ordaindu beharko zegoen zeo zer, plazea, ordaindu behar zen, plazea eukitea, eta gero, soinulariek, kobro egiteoan, beste kobratzaile baten bitartez, dantzan, dantzea martxan ebilen bitartean. Gureta zuen, joaten zan soinulari ze, Eduardo, Eduardo Egiarte zan. Aitek eta joaten zeurien, eta gu, haure, aitek eta joaten gu txikite, txikine ginen, eta orduen, ba, gu jolastuta jentiek euren alboan jantzan egiten zeuen. Soltean, harinarin da fandangoa, eta gero, bezkaldu ostean joten bazeurien, jaizeten zen, fandango eta harinarin bebai, baia, bebai balz moduen da holan, eta orduen jentea bikoteak hartzen ziren, da jantzan egiten zeurien. Baltzean bai, baia, erropatik urrentzu. Pekatu zen, neskiri ez dute apotxu epaztutze, pekatu zen, da, ba. Eta... Sinistute gainen pekatu salata, ba, sinistute gaina, kompletua. Eizeten zen plaza moduen, berak pageuen bizeuen tasa bat jotiarren. Eta gero, pikotea hasten zienien jantzan, egoten zen edo lagun bete edo baten bat, kobretan, gehien bat, mutileri kobretan zeurien. Ba, leheneko koan izango zen, nina zen ditzen dien, txakurran dibetik gol, bat zen dibetik zen, tiki ipini, ja tiki ipini ezkero arrasten guztireko. Gero goikoak ez zuen balizetan berako, ez? Eh? Claro, erromeri gotezan goien, eta bian beba, bian barriro pago behar ziten zen. Horrek zorrontzaran zaiteruen erromeri, eta beste egiteruen nene goiko honera egon da oinborgako udaletxeak ondi noan ipinten dugu Santa Cruz egunean maie eta kopu egiten dure. Hantxe pinu betau, ari zen azpien. Morgakoa, Josetxu, soinu daz. Josetxu, morgakoa. Josetxu, soinu laizek, berantzan bizkirgitik, beti jote guen ganen, baina ja izetazan iulo pieza datorren kuadrigi gaz edo holan bakarrik. Akordu eba, Romeri zeba, Romeri bi gote ziela, soinulaize parte batetik, beste batetik, eta ba, asko gira ez esortzi behatzi jamar urte gena zen da, ba, bizik bazan, berandu txoa, ba, akordu gira gokin gona. Bai. Baina gero behin goziren bai, Romeri. Baina gero, ni bai. Nintzen joaten bere egunia. Gero ja repetezin joan. Ba, gero ja, bertan egunien, bari repetezin joan ja joate zen, izkerri gire gehizen bat. Repetezin joan, ba, bueno, ba, lagunekin, de kuadrilen, da hori ez, ba, lokaioakin, de, ba, jai, ospatze, jaia, eta, ba, hola bat egin zizan, bai, bai. Erromeria baino gehiago. Ospakizunerako lekua izateaz gainera, oroitzapen eta aldarrikapenerako lekua be izan da bizkargi. Gerra ostean, ermitea berreregi barik egoanean be, makina bat lagunek igoten eben gerran zauritu eta hildakoak omentzen. Ordutik ona, urtez urte, handik hortik hemendik jente mordoa igon izan da gudariak ondretako helburuz. Nongo jentea batzen zan Bizkergin? Bizkergi bueltan da zen herrietetik. Gizienez. Baina, bai, horreri ganera, Bizkaiko, nik uste da Bizkaiko leku guztietatik joaten zara ala jentie.
Bai, bai, nik gazte denporan gogoan dekot, ba, hango kolegizoko lagunak, Bermeokoak eta Derijon eta Arenatan bizi zintzinak han junteten egin zezan. Orduan, bueno, ba, nik uste dut jendia herri guztietatik joat ezala. Etorriko esan, ba, Bilbotik bizkarki, bizkarki ezera. Da gero horre frente nibilikuen gurasoak eta asko. Da hor frentien gudari asko hil ziren. Omenaldien moduen joaten zan jentien. Ez jaiak jo bakarrik. Asko geizenak uste dut, adibidez, jentik kanpokoak joaten zala gehiago horregaitik. Errepetzen dugunean herri guztie, eta ez herri bakarrik, ingurutik etorten ziren, Bilbotik eta trenetik, Lezamako trenetik, bandadak etorriten ziren, kaminoz-kamino. Galdako aldetik eta Bilbo aldeko jentia, Leginetik etortik bera etorten ziren, gero, hau izeten zen, errepetezio egun hori izeten zen, bueno, itzelesko jententzia. Artu zuen jentiek bezkerire joateko amez bat itzela, beti ikuineo. Borruka galdu arren, ideen borruka esan galdu. Eta hori da rai indikatzen dena. Hori da, ba, Frankoren diktaduran eta diktadura ostian han ba, bueno, gogoratu izan dena. Ba, ez da gini, mendira joan, eta esan, bitu hamen ibilizan gure aita, eta hamen ibilizan ez da inor, hamen hileben hau, edo hamen galdu zen bestia. Dino dena, gogoratzia, galdu arren, gu galdu genduan ba, elkarren arteko borroko hori, baina guk hemen diragu, guriak ondino guztau egin. Gu umetan oso erakargarri zezan ingurue bagenekielako zehoztat. Gogorra izan zela Bizkargi inguruan paseu zen. Eta guretzako trintxerak nun ziren deskubritzean zen joku antzerako bat, bagenekien Bizkargik zehozer eukala inguruan, ze, bueno, etxien eta entzuten zen duen. Eta hori, ba, bueno, urtiek pasatuta, ja, konzientziatu egiten zara gauza askogaz eta kontrolatzen zara ze garrantzia eukizuen Bizkargi gerran. Franco bizi zen, baina han aprobetxetan zen ba, kantuak, karasotako egoten ziren kantuak antetako ikurriak ataratzeko. Frankismoagaz urte batzutan 60garren, 65garren urte horrenetik aurrera ba debekatzen saiatzen dira horko jaia bera eta orduan ba bueno orduko giroa dela ta ba bueno agertzen hasi ziren ikurrinak saiatzen ziren txistua jotzen debekatzen ziren eskutuka ikusten genuen jentea ikurrina ez dakin nondik erakusten kabletan eskegitzen eta halako baten lortzen zen dantzan egitea, osea pentsaizue, ezin zen dantzarik egin, baina lortzen zen momentu batean, gozien minutu batean, ba, biribilketa batzuk zikieran egitea. Agartzea ziren ikurriñak, tentzinoko, alta tentzinoko kablietan da, da arantza jatre bat zainan, ber, ba, dokumentazioa, enfin, zera, da itxi espazetan, da ba, harineketak eta bertan, be, ba, jantzan bai, baina bilurra galbeti harineketan urtetako. Ta, bai. Bizkargi gau baten, bespera baten, joan ginen, batzuk, eta esken genuen ikurrine, pini genuen alambre bat postu batetik bestera, eta kable bataz, harri bataz, ikurrine. Entzun genuen zaratotxu bet, boa, handiti bera, dan aurrutute, gau esan. Kakastute bildurregaz ontsi goaz gu kartzelara, ez dakiz. Eta beste egunean bagoaz, eta ai, gu koloketako ikurriña hon dinoan, ai, ama, bietotza lekutik urtetan, bai, bai, izaten zen. Beti eukitxo ziren, eskusen bat esaten genuelako gora Euskadi edo esaten genuelako ez da izan. Hori beti izan, zera, hori izan detonantie eurentzat, barrotik urtaskun gauza bat zen hori. Baina hori, esakil dizguztetan, bazizten ziren, baina
egurre moten, eta goiki bera, inozko baino harina bajatzen egiten zen. Egurre goten zen, egurre eta korrika asko. Esan, egoten zen desbandada total. Da, esaben, ez gainen jakiten, nun amaituko gainu, zen urtetan zen handiko bera, ba, por pies. Eta gero, danak normalez eskapetan genuen, ba, gehienak Zornotzan antza. Bestatzuk Morgan antza be bai. Eta gero, ba, behin Zornotzan, handik behin urten ezkero, ba, danak euren zat dano galtzen gintzen zen. Pinu hartien, ba, ide hartien, edo dan alakoa. Da, alegeta zanin Zorontzara, han berro maiz egoan, domika guztietan lez. Azkenengo frankismoaren amaieran, ba egundoko pixu auki deu horrek gerrak, ez da? Ze, ba, bueno, jentea alegindu eginda hori ba, memoria historiko hori mantentzen, ez da? Baina memoria azken baten zer da? Ba, gogoratzia gure aurreku egin jakua. Ez bakarrik gogoratzia egin jaku, ez bada ze zergatzia da gogoratzen dara. Eta azken baten bizkargin gertau zena, orduan eta gero, eta ezek gaur egun bakarrik, gogoratzen bada lehen esan dudana gaitzik da. Hau da, orduan egin zenaren alde gagozelako eta orduan egin zena ekarri nahi dugulako. Jaia alkarlanean antolatu. Frankismoaren azken urteak ez ziren errazak izan oro har euskal kulturearentzat. Eta zertan esan ipez bizkargin egiten zan jaiarentzat. 60ko hamarkadan gure kulturea suspertzeko asmoz hainbat alkarte eta mugimendu eratu ziren han eta hemen. Orduantxe sortu zen Amorebieta Etxanoko Udabarri dantzataldea be. Eta 1970ko hamarkadan, hainbat urtez, kantaldi jentetzua kantolatu ebesan herriko frontoian Bizkargiko errepetizio egunean. Talde horri eta hurrengo urteetan jaia antolatzen ibili ziren beste batzuei esker, alkarlanean antolatu izan dira Santikurutzak. Eurei zor deutzegu, hainbeste urteren ostean jaiak bizirik irautea. Nazionalismoentzako oso garrantzitsuak ziren mendiak, erromantizismoaren eraginez edo nahi duzu nabaitik, eta dantza taldeak sortzen sortu ziren hor 60garren hamarkadan eta beraz kulturaren ikur moduan ikusi ahal ziren horri dantza taldeak. Orduan horre mobidu ziren momentu hartan zertarako ba euskal kultura hilda etzegoela adierazteko modu nabarmenean. Nik hori esango nuke ba Udabarri sortu zanetik ezala izen dantza talde bat bakarrik, ez? Euskal kulturarekin zer ikusi haukan guztiarekin, hor sartuta biltzen zen, hor bultzatzen, ez da. Horren, eta hamargarren hamarkadan, azirati ja, ba, hortik Euskal Herri osoan ere, bagoan hor mugimendu bat, Euskal kantagintza barria, eta mairua, eta zitze, da nina, ez? Eta hor dan, herri mailan eta jentaren artean, ikusten zen, ba, eskakizun edo demanda bat, jentia gure ban horre kantaldik. Olako horren sasoako testu egin eta. Iru eta maikatik, iru eta mazte ingururare ikusten zen, bizkargi egune izaten zela egun bat berezize, gazte asko joaten ginela, jente asko joaten ginela, egun bat apraposa, jaialdi bat, kantantekin iteko edo erromeria bat iteko, edo beste kantante batzuekin bai, barri. Horren hori ikusirik, bau da hori, hemen dago aukera, olako kantaldi bat ere antolatzeko, ba, jentia ba, gozatu da gian, lehenengoko bizkerri nangoien, eta ero ba, herri letorri, eta erromeria txo bat, eta baita ere ba, kantaldi txo bat. Bizkerriko egunean ikustu frontoian. Frontoian, bai, frontoian ikustu. Frankismoaren
franko hil da gero, ja, udaletxetan ere, ba, ja, ba, demokrazia sartu zainen eta alkestundiak, eta ja, ba, bertako alkateak eta zerak eta inguruek ez, ja, zuek egoera aldatu izan. Herriko jaietan ere, ja, posible zan, kantaldiak eta zerak eta ekartzea, eta ez egon. Orduan, ja, ez da nahin premiezkoa, ba, hori lehengo antzera antolatzea, nahiz eta antolatu egiten ziren. Eta hor, frankismoaren ondoren, ba hor, utzune bat antzeman leike, alango urruneko jaiak, ba, galtzen joan zirelako leku bastar askotan. Nork emonatzen gero aupadea horreri, jai horreri? Berba ingendun Zornotzan AEK-ako euskaltegian, ba, proposatu gendun antolatzea, eta orduan, ba, jente asko behar izaten da jai hori antolatzeko. Eta, bueno, ba, nik uste dut, mobidu ginela deskuiduan 40 pertsona inguru. Osa, baian mendian ba, txosna ere bai montatzen, eta gero, ontxe gauzen frontoian, itoiz ekarri gendun. Hemen txe bertan, ba, 1200 pertsona sartu ziren Bizkargiko egunean Angu Erromeriaren osteko jaialdia ospatzeko. 1985 maiatzean bai, gabez. Zenbat urtean antolatu eban jaia AEK-ak? Ba, 85-tik 88-ra hor erdian suertatzen da Gernikako bombardaketaren 50. urteurrena dagoela, eta Gernika batzorde bat sortu zen egun hori antolatzeko bai Gernikan, eta AEK-ako hoi eskatu euskuen baimena hango Bizkarriko jai antolatzeko, eta arazo barik eurek antolatu eben Bizkarriko eguna, eta orduko urtean jarri zenan hori handagoen eskultura. Buruatu jakun Bizkargin zeu zer egin behar zala haren referentzien ez. Ez gendu jakin zer, eta sasoi hartan bizi zen hemen Niko izeneko bat. Uste dut Bellas Artezeko idakaslea zala, berari esango zen, joder, hau izeta, zer egingo goenk eta, claro, dirurik esan egon, txakurtxik idip ez. Eta, bueno, ba, marrastuzkun berak, ontxe dauen monumentu, ez asuntoa zan, plaka bi ipintea, Gernika gogoratuz, eta gero, bersoat ekaltzen genduen, aretxe perdi handi bet, Amarika, Luis Maria Amarikan kamiaz, bai, eta, ba, ipini genduen, eta gero egurrezko azalez usteldu izan, eta gero arrezko ipini zen, ez da. Burruñezkoa ja hobeto ondo indeta dara. Mendi bat irudikatzen dugu, eta mendi hori Gernikari, eta nik esango nuke, ba, Gernikako arbolari berari begira dagoela, hau da, Euskal Herriko askatasun egarriari. Eta hor laro eta 1989tik aurrera, ba, gestorak edo euskal presoen inguruko jentea hurbiltzen jako, esanez beraiek gura dabela antolatu hango jaia. Da, guke akordu edekogun Bizkargik be kutsu politikoa hundiz euki ban. Ba, gu nera biek izen garen denpora guztizen, ba, Bizkargin nein da presoen aldeko hori ekitaldiz. Eta preso hoiak omentzen ziren, eta bueno, ba, beti holan presoekin oso lotutako ekitaldiz egotezan. Claro, guk ez dugu gendun Bizkargi horretan, erromeririk esan egoten, kontzientziadekoten Bizkargi horretan gaztetakoan. Jai antolatzen zuk dinuzunean, hor, 89, 98, ez dakit noz, izango, hortik izango zen. Antolakuntza bera. Zorrontzakoak ez kontatu anparetan gintzen, eta ber, ia, urten zelan nengo da, ez dakit zer, eta alan, banatuten ziren bihar batzuk, zer ingoien, zer inbian, hori, ba, izlariek, dantzariek, danetarik, eta bertsolariek,
nik hartu neuen esango gubertzotan testigu edo ni sartu ginen etxaun leku eta bisok bizkergin bertzotan Txiplasegaz, ezta? Javier Arriaga Ergoitikoagaz. Da Txiplasek arin hau Lopategi gazbe askotan eta Murizagaz da egin izen dugu bertzotan bizkergin da guri Txiplasek beti ez asku. Bizkergin beti egon da bertzo saioa. Erromeriz egote zanin da egoten zanin bai. Bai, ekitaldi politikoa beti eta gure gerri beti izetezan Zorrontzako Amnistizien aldeko mugimendu egaz, ba, esatezkoen ba, bertzo batzu bota presoari eta listo, eta Txiplasek esatean hori ondo dau, bai, hemen bertzo saioa beti egon dator den, beti lusetze ginen bertzoetan, da beti azarratu, ba, azarre ez, azarre zedizuak, baina bueno, beti gure arteko zera hori ez dago beti zaiatu gara, ba, bertzo saio hori egin. Ba, etxorriat hori gehiena Zorrontzakoa kantolatzen dira. Goiko txosnia, gero beko txosnia izaten zen. Bai, gure beko txosnia, bai, goiko txosnia beti Zorrontzakoa. Ordutik aurrera jetxiera ofizializatu nolabait egiten da Larrabetzura jaisteko. Hango goiko jaia Zorrontzakoa egiten ziren antolatzen zutenak. Herri eta gu jaten ginen lagunduten eta zera, bai, gero Larrabetzu egiteguen bian, bertoko plaza. Ez que Larrabetzu hartut egoten zen. Orduan hemen ganera trafiku egon zen, kaletik, bai alanda guzti be, zintarrietan izaten zen, osea, kamiak eta kotxeak etetorten zinean jentia apartetan zan horre neurri beten ze, ezke ezin ibili behin egoten zan jententziagaz. Ba. Kale guzti esan, kalia, plazia dana, itzela zan orduan egoten zan jententzia. Sasoi baten Zorrontzatik eta musiketik eta asko tontorrera joan bakotxa beren herritik eta gero Larrabetzu bazala iluntzien topaleku bete do danontzat. Bai. Tratu bat egin zen udaletxe bost udalerriren tartien, gero lau udaletxe ziren, ba, nor kantolatu eta hor banantzen ziren, txandaka izaten zen hori be bai. Badakit gero banandu egin zirenien lanak Amorita Txanoko udala arduratzen zen mesa kontuaz. Abadie eroaten, txapligo geraten, txizulariz eroaten, eta arrau garrafoi bat eroaten. Horretaz, urtero, Zorrontzako udala arduratzen zen. Eta bero bestie garbiketa, batuketa urrengo egunean. Eta soinularize, txandatu egiten zen udaletxeen artean. Hori idatzite agertzen da, mengo espediente, udaletxeko espediente baten, bai, oize, 1918an agertzen da zelan, batzar bat eginda udalerri guztiekaz, lau ziren orduan, zaborietatzen bateratuta egoan, morga musik eta Larrabetzu. Eta akordi horretara heldu ziren. Ni badakit gaur egun ondino mantentzen dabela udaletxiek tratu hori. Eta bueno, badeko beren zentzune, ez da ze hor, klaro, historizen ahosago pase diren gauzek, bakotsak beren berzino eukiko deu, egize bat izango da, klaro. Bai, uste dut, ba horre gauze asko ebitetako, bai, importantia da, badauzen lau udaletxien artien banatzi lan hori ez, azkenin bizkergi ez da inorena eta danona da. Jaia gaur egun. Urte askoan, domekea izan da dudabarik egun simbolikoa bizkargira igon dugun guztionzat. Eta orain be, alan izaten jarraitzen dau. Gaur egun, bizkargi gogoratuz alkartea dabil ekinean jaiaren gurpilari eragiten. Alan dabe, gerotak gehiago dabiz maiatzaren iruko eguna berezkoa bizibarritzeko aleginetan. Gero itxurak aldatu egin dira, goin jente asko joaten da zatakurutzeko nien. Eta, sobretodo, adinako jente bat joaten da egun horretan. Joaten gara nien zatakurutzeko egunean, orain bakarri bere egunean igertzen da, ba jubilatuak egoten gara asko,
Gero egiten dabe, honek umeak ikastola pare batekoa joaten dira, umen mordo bat eta bokatakaz eta txistularia erotan dabe, eta orduen egunak, ba, bueno, bere etxura hartuten deu, ez da? Da oso polita izetan da. Meza ostean, zorrontzak eroaten deu txistularia, eta edaten boga izeu zertxu, eta bueno, meza ostean egiten dira, baina oso bitxi, jantza, soltean egiten dira jantza bat. Meza ostean, ermitan eurrian bertan. Eta guen, errepetezinuan ja jente mordo bat egoten da, eta gazteria, eta guen, horia, izetan da, errepetezinuan, ja errepetezinuan gi hau da bere eguna baina. Badakit azken urteetan hori hobeto antolatuta dagoena, eta guen elkarte bat dago horretaz ardura egiten dana, ez da? Guk hartu gendun barriro jaiaren gidaritza, eta orduan, ba, bueno, hor aberaztuen alegin dugara, hau da, bai, gerrari haren oroimena zaintzen alegindu izan gara, eta horregaz batera, ba, kulturari, erromeriari eta euren lekua, ez da? Hau da, linea biak modu, esango behunke, aldi berean eta pixu beragaz. Ba, bero, da logikoa, da, netetzot hori izin behar duela. Hori izin behar duela. Aiztu barik eusek, bai, erromeria da. Eta hori zentzu ezin dugu galdu. Egize da, azkenen urtietan, ba, injerra purbet galdu bala ba, presoien omenaldi horrek, edo ez dakite isentazin horrek barriro berreskuratu zano erromerizen kontue, eta gerota, ba, gerota gaizau lantzen joan da memoria historikoan kontu, eta joan dire iruditzea dut oso azierto bat izan dela. Ez? Azkenien, ba, bizkergen ermitie dau, eta hori uka ezin da, eta ermitieke egun beteko, eta hori da maietzan hiru, eta hori da santakurtze, eta horrek eusko guztizek uka ezinetie. Baina bizkergi hori baino gehizan da. Hor gure funtzionatzeko legea da, aurrek urtean etorri dana eta parte hartu duguna, arek lehentasuna dauka nekatu arte. Bizkarri gogoratu zalkarpi sortu zanetik eta erromeriz berreskuratu zanetik, ba, zorrontzako bertze eskolako Andoni Larreak alegin betekien dugu, ez da, harin hau deitu, esan, zuan egunetan, bizkergin, eta nik eskertzen dut, bai, realitatea da, pilo bat urtetan, inok esan barik joan garela eta kantegule. Alegin zen gara Larrabetzuko dantza taldeagaz, eta azkenengo urtetan bizkargi dantza taldea daldeko kidea etortzen da. Azkenengo urteak, urteetan ehalango jauzi kualitatibo bat gertatu da. Arantzadik, ba, lortzen ari dela hainbeste emaitza. Eta azurrak edo hildakoen barri zuzena eukitzen hasi gara. Eta, bueno, ba, omenaldi txiki bat egiteko aukera eukitzen dugu modu natural batean. Da, gero egoten da, erromerize goiko zeleizen, da, beko zeleizen eke guguk bertzotan, eta etxanoko ekekin dabe ba hori ba antxineko txuzoan zera hori, txuzoa ipini eta bat eta beste, eta gero egoten da, kantaldize beko zeleizen. Txuzoa berez da aginte zaugarri bat. Ba, herrizak, alkatiak edo ofizialen batek erabiltze bana ba, bere aginti erakusteko. Eta etxanoko txuzo hori bizkargin jartzen baden eta jartzen bada beda azken baten sasoa baten zen erakusteko ermitia hori ermitia horreri dagokizu zen edo zegokizu zen lurrak eta jaubetzak herrien hasiela eta herri hori etxano zala. Hori ohitura hori 2011an errekuperatu dozue? Representazioa doa oin kasu honetan bertoko alkarteko lehendakarize. Da orduen sasoien bai izango izan ayuntamentoko bestanik alkatio bai joango izan da bueno hemen elixie bai baia hemen hau etxanora eraile diferente gaso ziren bai etxanokoen andramari taldearen hori uste dut importante izan zela bizkariko txuzuarena eta hori oso ritual laburro baina polite eta elkarte horren presidenteak betetzen duen lana da Etxano udala izango balitz bezala, ba txusua
sartzeko herritar guztiei ongi etorri emoteko eta probet perspektiba historikoa erakusteko pertsonaia Etxanoko Paskual Uriartek egiten dugu. Bai, hasiera emoteko lurrean sartzen dugu, bai, ohitura jarretu. Zer da bizkargi zuretzat? Zuretzat zer da bizkargira joatea? Niretzako bizkargira joatea da, bueno, maite garria, nien bizkargirot oso maite. Bizkargire joati esan guretzako jai terriblien. Ba, inungo lekuko jairik politena. Zorrotzan bizigaren ontzako izin da egun importantenetariko bat. Alde bia dauz, ez alde bat ditu da iztura, zean jentzaz gu izan, baina gero bezutik ere, badago hor, ba, Udebarriko jaia dala, ez? Udebarri hasita inguruko gazte guztiek ara joaten dire. Nire aitarentzako leku supremoa, bere sinesmenaren gotorlekoa. Neure berpizkundean, neure abertzaletasunean eta neure euskalduntasunean berpizkundean zera lez, irudilez, bai, eraberean erromeria. Jente asko batzen deu, oinarri zen gauza bardinek deko zen jente asko, seguruenetik bizkergire joaten garen dano deko guruzkeri gazte Euskal Herriz egaz kristone loturie, eta gero niretzako bizkargi da alde batetik jaibet, umetatik ezagutu duten jai importante bat, kalendari joan deko zuzen jai horretako bat, baina aldi berien niretzako bizkergi bada bebai memoria historikoa. Eta egun nahi egiten denean, ba, geuse asko etorten jatuz burure horreke holango zerak eta. Da hori, geuri emondozkue eta geupe ondorengoari emoteko gogoa, klaro, danan ganetik. Eta, ba, bueno, ba, ez dakit hori guzainetan dara bago, itxura denez, ez dago beste arrazoirik, hau da, da, etxean bizi izan dugun leku maite bat. Horren da, ez da, ezkerri oso berezia da. Bizkargi, negu baltzetik, udabarri argitzura.